Kaixo lagunok, hemen gaude kontua kontatzen. Oso lagun hona gara gu, Olentzero eta Astoa. Baiet, ikusi duzu ezemat anai arreba dituen, gure astotxoak. Hemen ari gara kontatzen, eta pozik gaude, jakin nahi dugulako, zuek zen modu zaudeten. Ondo joan den urtea, ia ondo moldatu zareten laguneekin, etxekoekin, irakasleekin, ia lagun berririk egin duzuen. Bueno, eta ia azarretu zareten, edo negarrik egin duzuen. Nik Olentzerok batzuetan egiten dut, negar, badakizuen noiz. Adibidez, ez dudanean entzuten goizetan txepetxa, txori txikitxoa, da ez dudanean entzuten, izaten da gaixori dagoelako, da orduan ematen dit negar egiteko gogoa. Edo oreinak beraien adarrekin jolasten hasi eta borrokan bukatzen dutenean, orduan ere negar egiten dut. Edo satortxoak izaten didanean, aizu, Olentzero, triste nago, lagunek ez diate usten beraiekin jolasten, zergatik, itxua naizelako, horrelakorik. Zuek ere kontatu Olentzerori zuen eskutitzean, ia inor ezagutzen duzuen zuen gelan edo inguruan, horrela lagunik gabe dagoen norbait ezagutzen duzuen. Zue badakizue zer egin behar duzuen, ezta? Hurrengo ikusten duzuenean, esan, aizu, jolastu nahi duzu gurekin, eta ikusiko duzu eze pozik jarriko den. Bera jarriko da pozik, zuek ere pozik geratuko zarete, eta Olentzero askoz gehiago. Eta astotxoa ere bai. Astotxoak badirudi joan egin nahi duela. Emango diot ogi pixka bat. Ia, hartu. Torri, hemen ogia, torri aurrera. Oi, bai, ogia. Begira nola jaten duen ogia. Hemen, hartu. Ogia jan, Ondo. Hain gaude pozik, niri irrintzioa botatzeko gogoa sartu zaidala. Bueno, nahiko polita, badaukat eskolara joan beharra. Joango naiz irrintzi ikastaroren bat ikusten badut, izena emango dut. Zuek, nahi baduzue egin arrantza. Egin arrantza nik ulertzen dute zuen hizkuntza. Dena ez, baina gehiena bai. Atzo hasi zitzaidan hau esaten. Bai, ulertu nuen, esan zidan, esateko zuei, opari gehiegi ez eskatzeko. Astunegiak direla. Bai, ondo esan da, nik ere esan nion, bai. Ondo. Hene orain beste laguntxo bat etorri zaigu. Kaixo, hartu ogia apur batzuk ere, bai. Ezagutzen duzue hau? Aiba, hartu, oparia, hau da Olentzero. Ni bezalakoa. Hene, zer entzuten ari naiz? Txapel barruan. Kri. Henen horretorri den aurten ere. Ezagutzen duzue kirkerra ez da? Olentzeroren lagun handia. Eta umeen lagun erraldoia. Agurtuko dugu, denon artean, kri. Zuek ere bai, kri. Jarrita neure palkoan, txoriekin kontaktoan, adiskidekin kontu kontari nenbilen gaurkoan. Sorpresa bere alakoan, bihotza pozez saltoan, oso gustora jartzen baikara kirkientzundakoan. Oso gustora jartzen baikara kirkientzundakoan. Ze ondo, kirki, pozik ez da? Bai, gu ere, bai, zurekin. Egunen batean, aterako zara Olentzeroren txapel barrotik ez da? Bai. Urrengoan. Oraintxe konturatu naiz, Mari Domingi zain izango dudala. Deitu behar diot. Bai, Mari Domingi, zain zaude?
Bale, oraintxe goaz, nolako sorpresa emango diogu marido mingiri? Ia, guazen ba, guazen, ai ez du nahi. Etorri. Bale, venga, guazen. Apurka. Olintzero eta aztoa badoak marido mingirekana. Bai. Tengo ondo. Kaixo, lentxero, zer moduz? Kaixo marido mingi, zer moduzu, ondo? Ondo nago. Zu, ardi hauek norena dira? Nereak? Zureak? Bai. Eta nora zoaz orain? Etxera? Etxera ardiekin? Bai. Barkatu, guazen ba. Hala, Bio joango guazen, gara, bai, lagun baina bai. lagun gehiago baditugu hemen zain, Ah, bai. Bale, bai, guazen, aurrera. Bale. Girritzi tailerra? Ze polita ba, niri komeni zaitori, Zaituko zarete? Ze ondo? Zuker bai? Zu ikasten, ez da, zu ikasten. Ikasten, bale, oso ondo. Venga, agur. Bagoaz, ez da, bagoaz. Vale. Venga, agur. Ondo, zer da? Ze sorpresa. Ze polita. Banderoa jotzen. Zuzana irakalea? Bai, ni nazi irakaslea. Eta nolako ikaslea dira hauek? Oso honak, ari gara egiten lehenengo Lehenengo pausua. pasua eta bai. Oso ondo, joko duzue, pixkat. Bale, ha. Horrela. Marido Miki, ¿esto es eso? Hola, miren, ondo. Bueno, venga, agur. Agur. Agur, bai. Kaixo. Zuek zertan ari zarete? Txalaparta gutxe. Txalaparta jotzen, ze ondo. Ze polita, ez da? Bai, asko gustatzen zait. Oso ondo, txuten da. Bai. Venga, agur, Hala, segi. Bai. Aizo, Zuen nortzuk zarete ba? gu baserritarrak, Baserritarrak? ubideko baserritarrak, Ubideko baserritarrak, ze Ba. ondo? Zega zorrosten eta adarra joten. adarra joten. Ze Soberari ondo? ez, baina Ia, bueno. jo. Hori bai da indarra, Bai Ze gero, ona bai ditu gero, honek. ze ondo. Ba, segi horrela, segi. Bale, Venga, bagoaz. Opa. Venga, gokatzen doa. Opa, txalo. Eskerrik asko, kaixo, zer moduz? Barte! Zer, biru? Zer egiten duzu? Hemen nago. Ni etxera joan behar naiz. Etxera zertarako? Olentzero eta marido mindiren
Gutuna idatzi behar dudalako. Eta zer idatziko diezuzu? Gutuna. Bai, gutuna, baina gutunan zer? Bertso bat. Bertsoa? Bai, bertso bat. Eta asto bat marraztuko dut. Asto bat? Bai. Eta oparirik? Ez diezu eskatuko? Ez, opari. Bani bai, ni gutun bat idatziko dut eta opari pila eskatuko dut. Opari pila? Bai, igual opari mila edo. Mila? Bai, edo 2000. 2000? Edo 3000. 3000 zu. Eta ni txoria nuen maite. Eta ni txoria nuen maite. Eta ni txoria nuen maite. Nuen maite. Ondo! Hemen gaude, zapuztu zenaiz, da zitxura eta gero. Da zer ondo, zer handi hua, gure bufanda izia. Laute jatu gainean, iragia herrian, eta zu. Orain bagoaz. Ondo pasa. Vale. Venga, Gozo, gozo, kanta egin azan, eloren nekarik ez, zuri zaudet emankoan, zure koloriak ezen. Laute jatu ganean,